zen bere lagun bat. Oso egoera larrian aurkitu zuen preso hondartzarra. Funtzionario batekin izandako istilu baten ondorioz, bitartera eraman zutela esan zion. Astebete egonda bitartean arropa gabe biluzik, ez diote lorik egiten utzi. Edozein momentutan zelda funtzionarioak sartu eta behin baino gehiagotan kolpatu izan dute. Horrez gain, bere zereginak bertan egin behar izan ditu. Dutxatzeko ere urrotza bakarrik. Egoera salatzeko astelehenetik gozengreban egonda Xabi. Xabiren lagunak bisitatik atera bezain pronto egoera latz honen berri eman zien bere senideei. Egoera horren aurrean, manifestazioa egin zen Ondarroan 400 lagun batu ziren egoera salatzeko. Atzo goizean, 60 lagun inguru joan ziren Zeizeseko espetxera. Xabiri babesa erakustera eta kartzelako arduradunei Xabik bizi zuen egoera larri honi buruz galdetzera. Zenideek momentu horretan espetxean zegoen arduradunarekin hitz egiteko aukera izan zuten. Xabik bizi zuen egoeraz oso kezkaturik zeudela eta azalpenak eskatu zizkioten arduradunari. Honek esan zien zigortuta zegoela eta bere buruari minik ez egiteko kendu zizkiotela arropak. Korpei buruz, leihoetako zuloei buruz, dutxa hotzari buruz eta abar galdetu ziotenean ez jakinarena egin zuen. Gaur goizean, abokatuak Xabirekin egoteko aukera izan du. Egoera guztiz aldatu dela adierazi dio hondartzar presoak abokatuari. Bitartean jarraitu arren, arropak eman dizkiote, garbitzeko aukera dauka, irratia eman diote, eta funtzionarioek bakean utzi dute. Herritarrak kartzelak kanpoan sumatu zutenetik bapatean aldatu zen egoera, horrela azaldu dio Xabik abokatuari. Hau honela, gozengreba ustea erabaki du, eta oraindik ahul egon arren, indarrez eta gogoz dagoela jakin dugu. Herritarrei eskerrak emateko esan dio, jaso duen babesagatik eta egoera aldatzeko egin den presioagatik. Einda Egunbide herri ekimenak, Xabi Aramburu euskal preso politikoak pairatu duen egoeraren aurrean, herriak eman duen erantzuna txalotu nahi dugu. Einda Egunbide herri ekimena euskal preso eta iheslari politikoen eskubideak defendatzeko eta eskubide horien urraketak salatzeko jaio zen. Horretarako, behin eta berriz, esan izan dugu herritarron mobilizazioa eta erantzuna ezinbestekoak direla. Azken 2 egunotan erakutsi dugu Xabi Aramburu Sagarminaga eta gainontzeko euskal preso eta iheslari politiko guztiak ez ditugula bakarrik utziko, eta herritarron erantzunak, kasu honetan, egoera larria aldatzea posible egin du. Ezin dugu ahaztu lanean jarraitu behar dugula. Gatazka politikoaren ondorio diren euskal preso politikoek pairatzen dituzten salbuespen neurriak desagertu arte eta denak etxera ekarri arte. Hauxera gaurko agerraldirako prestatu duguena eta beste pare bat mehizuago horiek.